pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Goiz-goizetik, irri eta algarak maindire artetik, nagiak botan, luzatuz gora. Muxu eta muxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, ilea ongi erreztu sano zenkin. Kaixo egun honesanez, eguna astera doa goiz-goizetik, irri eta algarak maindire artetik, nagiak botan, luzatuz gora. Muxu eta muxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, ilea ongi erreztu sano zenkin. Jeiki, jeiki esna zaitez, bat bi hiru salto eginez. Jeiki, jeiki esna zaitez, kaixo egun honesanez. Jeiki, jeiki esna zaitez, bat bi hiru salto eginez. Jeiki, jeiki esna zaitez, kaixo egun honesanez. Zergatik? Ama Luzia eta Amatxo Garazik lana egiten dutenean amonaren etxera joaten naiz sarri. Amonarekin ezinezkoa da gaizki pasatzea. Edozein gauza galdetuta ere beti du erantzun dibertigarriren bat. Horregaitik nik galdera asko egiten dizkiot. Amona, bakarrik bizi bazara, zergatik duzu horren maila handia? Otorduetan txikiegia dela pentsatzen dut banik. Amona, zure hankak zergatik dira hain lodiak? Ai, ez direlako hankak soilik, familia handi bat eusten dioten zutabeak baizik. Amona, zergatik ibiltzen zara hain poliki? Polikini? Mundua da, azkar dabilena beti.
Amona, zergatik duzu bizkarra, oker? Ez dut oker, makurtuta ibiltzen naiz, erortzen dena altxatzen laguntzeko. Amona, zergatik daramazu euritakoa, baldin badago zerua urdin? Ai, edozein momentutan egon daiterkelako eguna alda dezaken ez ustekoren bat. Amona, eta zergatik duzu ile gorria? Egun grisetan ere irribarrea eragiteko gai naizelako honekin. Amona, makuluarekin beharra duzu ibilaldi luzeetan lurrera ez erortzeko? Bai zera, makuluak urrenekoa gerturatzeko balio ditu. Amona, zergatik duzu horren tripa handia? Ba, tripa handiari? Bai zera. Nekatuak zaudetenean eroso atxeden hartzeko kuxinak daramatzat alkandora azpian. Amona, zergatik dituzu ximurrez beteak, Espainiak? Ai, musu gehiegi eman ditu dalako ziurrenik. Egunak daramatzat Amonari jarraitzen bere keinu txikienak ere aztertzen. Eta ziur dago, praka eta alkandora azpian Amonak elastiko estuak eskutatzen dituela. Nireaz baita Amona arrunta, Ez. Nirea super Amona da. Kaixo lagunak, pancake goxo-goxoak prestatzen ikasiko dugu. Ikusiko duzu ze goxoa. Honetarako osagai hauek behar ditugu. Abenazko irina. Arraultza bat. Esne katilukada bat. Nahi bada vainilla tanto batzuk. Eta nahasketa hau ondo nahasiko dugu. Ondo nahasita dagoela ikusten duzuen arte. Ikusten duzue? Nahasketak gutxo gora bera honela geratu behar du. Hau da, ikusten baduzue pixka bat lodia dagoela, agian esne pikin bat gehiago bota beharko diozue. Baina ez kezkatu, oso erreza da eta. Adi trikimailuari. Zartagia ondo berotuko dugu. Baina zapi busti bat hartu eta zartagia gainean jarriko dugu berotu ondoren. Hemen egin dugu nahasketarekin 2 goiarakada botako ditugu zartagian. Eta ondoren berriro sutan jarriko dugu. Erdi mailan gutxi gora bera. Burbuiak ateratzen direla ikusten dezutenean, itzuli buelta bat emango diogu. Eta beste aldetik beste 15 edo 20 segunduz izango dugu. Ikusten duzue zein kolore ederra hartu duen.
alde batetik burbuiak atera arte, eta beste aldetik 15-20 segundu gutxi gora bera. Eta ondoren, geratu zaigun nahasketarekin, pancake gehiago egingo ditugu. Nahasketa bukatu arte. Ikusten duzue zein goxoak geratu diren. Nahi baduzue eztiagotako diozue, edo burin pixka bat, eta orain ezagutzen duzue gosaltzeko beste gosari berri bat. Gainera goxoa izateaz gain, osasuntsua da. Eta egun osorako energia handia emango dizuete. Onegin! Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados, marraztira! Bueno, ni Aimar naiz, 13 urte dauzket, Leitzekoa naiz eta amagoa naiz. Nik beti esatet magia egiteko behar beharrezkoa punta bat dela, eta nik horregatik gabe iniztun magia egiten. Bida, kontatuko izuet historio bat bi detektibena ziela bi erregek. Eta aizien lapur bat bilatzen. Zela barajadantako edozein karta, adibidez, hauxea. Euki burun. Asko ezkutan zen karta hau, eta inorrek ez zuen bilatzen. Binola, bi detektibeoik hain onak ziren, jarretzen bakoitzen kartan alde baten, eta hainbeste bilatu, azkenen hartu zuen jende guztietatik persona bat, zela lapur. Launak, gaurko zau izan da dena, eta ikusiko beste baten. Adeu. Olentzero Kullun. Askotan entzun ditugu Olentzeroren istorioak. Eta hauek entzuteaz, ez gara inoiz aspertuko. Hala ere, badira Olentzeroren gertaera batzuk oraindik ezagutzen ez genituenak.
Olentzero eta Miru oso lagun onak dira. Bien arteko kontetxoak entzunez eta kantu alaiekin primeran pasatzeko aukera izango duzue. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados? Ba, marraztira! beida izar zuriak goruntz beida argirik dira goruntz beida izar zuriak goruntz beida argitxoak diz dantzan diz egan zeru ilunean zintzilik goruntz beida izar zuriak goruntz beida argitxoak
goruntz beida, izar zuriak, goruntz beida argi dira. Goruntz beida, izar zuriak, goruntz beida argi joak. Diz dantzan, diz egan, zeru ilunean zintzilik. Goruntz beida, izar zuriak, goruntz beida argitxoak. Kaixo, Mari Domingi naiz. Artzaina, sendabelarretan aditua eta naturaren babesle sutsua. Gezurrak, harrokeriak eta gaiztakeriak ez ditut batere gustoko. Aldiz zintzotasuna eta bestei laguntzea saritzen ditut. Egun batean, olentzero laguntza eske etorri zitzaidan. Negu gorri-gorria zela eta, baso, landa eta etxe guztiak elurpean zeudelako, eta jendea gose zen. Jakin nahi alduzue nola konpondu genuen?